Arrapasan familia bat da, eta hemen parte hartzea, kristona da. Karrekin egin dugu bizitzako idea, zugandik jaso dut nik gaur egun naizena. Bion artean idatziko dugu historio bat, hiri euskaldun honen etorkizuna. Izan da aukera paregabean omen Arrapasanken egotea, eta olako publikoan eta lusuzko hori jura honen aurrean jotea eta poesia egitea duzu izan da niretzat, eta eskerrik asko Arrapasankeri otoretik eta eskerrik asko. Gu klub da taldea gara eta esperientzia hau oso polita da, oso ondo pasatu dugu eta pasaren urtean presentatu ginen, baina ez gintzen finalera heldu, eta urte honetan bai heldu gara, zutugu sinetxi, eta guztien beran pasatu du. Asko ikasi dudala. Ikasi dut, euskara praktikatu dut. Lagun asko egin ditut. Beldur eszenikoa kendu dut, oso lotzatia naiz berden, oso lotzatia. Eta anegotea eta niretzat familia bat da. Arrapasan familia bat da. Eta hemen parte hartzea, kristona da. Kaixo, Arrapasankeko finalista bat naiz eta oso ondo pasatu dut, lagun asko egin dut eta oso ondo pasatu dut hemen. Arrapasank hau nire azken urtea da, ja badaramat 3-4 urte hemen eta azken urtea eta gurtu nahi nuen nire osabari egindako abesti batekin. Espero dugu beste egun baten, toki baten ikustea. Kaixo! Gu azap gara eta pasatu dugu primera. Nire ustez, jendea hau zabalik utzi dugu eta esperientzia ona izan da. Arrapasanken bizi dudan esperientzia oso ona izan da, jende berria ezagutu dut, eta oso jende ona dela, eta artista itzelak ideena, eta oso esperientzia hona izan du Arrapasanken. Arrapasanken bizi dudan eta bizi dugun esperientzia oso gratifikante da benetan. Ze ez da bakarrik etorri eta abestu, edo etorri eta egin duzun danadakoa egin, baizik eta pasatoz, barrutik daukasun zerbait ondatzea basatoz, abesten, kantatzen, dantzatzen, eta hori oholtza batean Bilborrokeko oholtzan jartzea eta hainbat jenderi hartzea hori errezeko pese. Eta ja ez irabazi galdu edo gauza da honen etortzea eta jendearen aurrean tokasuna jartzea. Errazio ginen ezagutu bari Arrapasan eta esperientzia oso ona eraman genuen, erabaki dugu urte honetan berriro parte hartzea eta ahal izango bagenu urte asko gehiago parte hartuko. Urtetarako baina ezin dugu. Maita biok ja, 3 urte daramatago hemen Arrapasanken parte hartzen eta esperientzia super ezoragarria izan dugu. Eta errepikatuko genuke urtero, ezin dugu, baina, egingo genuke urtero eta nola lotxa galtzen joan garen, basara asko ikasten da, honi. Eta desberdintasun dagoen estenatokia gainean otetik bera eta, oso ondo, zurra izan da.